2025ko edizioaren gakoak izan daitezke, irekiera hitzaldia prestatu izana oso interesgarria, ikastaroen kalitatea, 9 ikastaro antolatu dira, guztiek komunean duten ezaugarria izanik, mugaz gaindiko gaiak eta arazoak lantzen direla eta ikuspegi oso desberdinetik garatu. Edizio honetan askotariko gaiak landu dira, esaterako osasun datuen parte hartzetik hasita, migrazioa eta asiloari buruzko Europako ituna aztertzea, mugaz gaindiko moneta sozialaren erabilera, turismo fluxuak, bi aldetako gazteen nortasun politikoak, euskararen lekukotasuna, komunikazioa eleanitza, inklusiorako hizkuntza eta hezkuntza politikak, eta baita ere landa lurrak hiritarren ongizatean daukan ekarpena. Partaidetzari dagokionez, 100 hizlari edo adituk izan dute hitza, eta 800 pertsonetara iritsi da izen ematea. Izen ematean ikastaro bakoitzean, bataz bestean 100 pertsona aritu izan dira. Guzti hau posible izan da, alde batetik unibertsitatei esker, unibertsitate publikoak eta baita ere tokiko erakundei esker. Akitania Berria Euskadi eta Nafarroako 5 unibertsitate publikok eta Euskal Hirigune Elkargoa, Euro Eskualdea eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren lankidetza eta ekarpenei esker, aste honetako ikastaroak antolatu ahal izan dira. Ahaztu gabe Euskampus Fundazioa, CNRS Iker Zentrua, EHUko Uda Ikastaroak Fundazioa eta Bordeleko Maison de Sciences de l'Homme Fundazioa. Guzti hauen antolakuntza ekarpenen bitartez, izen ematea doakoa da. C'est une initiative extrêmement importante pour les universités qui sont réunies sur le territoire de l'Eurorégion, l'Université de Pau, de Bordeaux, Bordeaux-Montaigne, l'Université du Pays Basque et de Navarre. Initiative très intéressante parce qu'elle nous permet d'unir nos compétences pour mettre le savoir au service du territoire. Et c'est une chance que d'avoir sur ce territoire transfrontalier une association très forte des universités, du monde académique et des institutions locales, tant en Navarre, Pays Basque, agglomération du Pays Basque, pour faire un pari avec la science sur l'avenir. Un pari d'avenir qui passe par la formation, qui passe par la recherche, avec la confiance dans la capacité de nos établissements universitaires à former les générations de demain et à inventer des solutions pour la société. C'est particulièrement important pour ce territoire transfrontalier, qui est un territoire très particulier, qui est un territoire à la fois très rural et en même temps avec des pôles urbains, un territoire qui conjugue modernité et tradition, et ce double ancrage-là est important, se retrouve dans le dialogue des générations, puisque on a à la fois une population vieillissante et nouvelle qu'il faut savoir accompagner l'une et l'autre. Enfin, ce territoire est un territoire de plurilinguisme et la diversité linguistique, c'est une école de l'intelligence collective, une école de l'invention, et ces valeurs-là, il faut que les institutions politiques et les universités continuent à les défendre. Hiru mezu xume eman nahiko nituzke. Alde batetik, hemen elkartzeak, laugarrengo urtez, jakinduria, ezagutza desberdinak, pertsona desberdinak, leku desberdinetatik, indar bateratzaile bat suposatzen duela, elkarlana, mugaz gaindiko elkarlan hori bultzatzeko. Bigarrengo mezua izango litzateke, gure arteko konexioen bihotza, nolabait esateko, euskera dela, ez? Hegoaldea, iparraldea batzen gaituena euskera da, eta horrek esan nahi du komunitate bateko kide gerala, edo sustrai berdina ditugun komunitateak gutxienez ere. Eta hirugarrengo mezu izango litzateke, etorkizuna elkerrekin erein beharra daukagula, ez? Uno de los temas de esta edición ha sido la comunicación multilingüe transfronteriza, que se ha visto también en los propios cursos. Utilizamos la traducción simultánea en caso de que el colectivo así lo requiera, pero otra opción interesante es el uso del translanguaging. Los próximos retos de estos cursos de verano transfronterizos van a ser la próxima firma de un convenio marco HOMOU entre las 5 universidades públicas de la Euroregión y también la publicación de algunos textos de los cursos que se han realizado en esta edición, que pueden utilizar también contenido multimedia. Ha sido un curso
muy exitoso y que ya estamos pensando en la edición del año que viene, 2026.